Erreakzio honek abantaila bat dauko. Lehenengo esango dugu, ingurune aziduan gertatzen dela. Eta abantaila esaten dut, erreakzioa badatorrelako era ionizatuan. Era ionikoan. Beraz, ez dugu lehenengo pausoa egin behar. Orduan, bakarrik egin behar dugu, hasteko begiratu oxidazio zenbakiak. Permanganatoan badakizu manganesoak beti eramaten duela. 7koa, eta kasu honetan, sufrearen balentziarekin bat dator, oxidazio zenbakia, hemen, katioi monoatomikoa denean bat dator kargarekin, eta hemen, hidrogeno sulfatoa da, anioia, beraz, sulfato, sulfuro, sufreak dauko balentzia 6. Orduan, ikusten duzu, permanganatoatik manganeso katioira erreduzioa gertatzen dela, eta oxidazioa berriz gertatzen da sufre dioxidotik, hau da, 4tik, hidrogeno sulfatora 6ra. Orduan, hasiko gara idazten erreakzio erdiak. Daukagu erreakzio erdia oxidazioarena, esan dugun moduan, sufre dioxidotik, hidrogeno sulfatora. Ezaztu, kargak ipini behar dituzula katioi eta anioi guztietan. Bestea da erreduzioa permanganatotik manganeso katioira. Manganeso 2 katioia emanez. Orduan, lehenengo begiratu behar duguna da, ia sufrearen kasuan, ia ondo doituta dagoen sufrea bera. Eta ondo deituta dago, hori ez dugu ikutu behar. Manganesoarekin bardin gertatzen da, manganeso bakarra dagoela. Atal bietan, beraz, urrengo pausoa da oxigenoaren doiketa. Oxigenoak doitzeko begiratzen dugu nun faltatzen diren oxigenoak, eta kasu honetan, oxidazioaren kasuan, ezkerreko atalean, oxigeno 2 gitxiago agertzen direnez, bertan gehituko ditugu ur biak. Eta, konpontzeko hidrogenoena, kontuz, orain, ezkerreko atalean, ipini ditugu, 4 hidrogeno. Beraz, 4 hidrogeno geratzeko eskineko partean, kontuan izan, hemen ere hidrogeno bat badaukazula. Beraz, 3 bakarrik behar dituzula. 3 protoi. Manganeso permanganatotik manganeso katioira pasatzen garenean, ikusten dugu eskuineko partien faltatzen direla oxigenoak, beraz, 4 ur gehitzen ditugu, eta hori konpontzeko hidrogenoen doiketa amaitzeko, 8 H+ eskerreko partean ipini behar direla. Orain, kargen doiketa. Kargen doiketa egiteko, beti begiratzen dugu, ze kargarekin gaude eskerreko partean, eta ze kargarekin eskuineko partean. Hemen, 0 karga daukagu, formula bietan agertzen dalako 0ko karga. Eta hemen ikusten duzu, -1 daukazula eta +3 gero. Beraz, hemen daukazu +2ko karga. Nun daukazu karga altuagoa? Eskuineko partean, beraz, bertan gehitu behar dituzuz elektroiak. Zenbat elektroi? 2 elektroi +2tik 0ra jaisteko. Erredukzioan ikusten duzu, hemengo karga dala, -1 permanganatu bat daukona, eta 8+ hidrogenoarena. Beraz, +7. +7ko kargatik, pasaten zara, +2ko kargara, hemen daukazu +2 eta 0 urarena. Beraz, 7tik 2ra bajatzeko, 5 elektroi gehitu behar dira. Orain, egingo duguna da, begiratu. Kargak, elektroia kopurua ez da gorekatuta oxidazio eta reduzioan. Hemen agertzen dira 2 eta hemen agertzen dira 5. Beraz, biak bardintzeko, beraien arteko emekatera, hau da, 10eraino iristeko, biderkatzen dugu. Oxidazioa 5ekin eta erreduzioa 2rekin. Orain egin behar duguna da, betikoa. Erreakzio biak batu, erreakzio erdiak batzeko, barra honen azpian joango gara. Atalez atal, lehenengo atala, oxidazioan. 5ekin biderkatuta dagoenez, 5 sufre dioxido, 5 sufre dioxido,
gehi 10 ur. Ezkerreko atala bider 5 egin dugu. Erredukzioan egin behar dugu dana bider 2. Ezkerreko atalekoa 2 permanganato gehi 16 H+. Elektroiak ez ditugu ipiniko, ze badakigu 10 eta 10 geratuko direla esker eta eskuineko partian. Hori beti egiten dugu honela. Eskuineko atala, oxidazioan, dana bider 5 egin da, 5 hidrogeno sulfato, gehi 15 protoi. Eta eskuineko atala, erredukzioan, 2 manganeso, eta 2 bider 8 ur. Orain, egin behar duguna da, begiratu, ia zerbait errepikatzen den ezkerreko ataletik eskuineko atalera. Ikusten dugu, hemen 10 ur daudela, eta hemen 8. Beraz, gehiegizkoa ezkerreko partian dago, eta hor, 2 bat ipintzen dugu. 10 eta 8 arteko aldea. Gero, ikusten dugu ere, protoien kantitatea, hemengoa 15 izan da, baina hemengoa 16koa, gehiegizkoa ezkerreko atalean geratzen da, eta besterik ez dagoenez, errepikatzen da besterik ez dagoenez, orain egiten duguna da, idatzi erreakzioa nola geratzen da. 5 sufre dioxido, gehi 2 permanganato, eta 2 ur, gehi 1 H+. Eskuineko partian, 5 hidrogeno sulfato, eta 2 manganeso. Horrela geratzen da, eman dan erreakzioa, era ionikoan etorri dan erreakzioa, doituta. Konturatzen zara, ura ez egoela, gu jarri behar izan dugula, ez da protoia. Baina horrela ateratzen da doiketaren ondorioz.